Fournierren lehen karta sorta. Ezagutzen dituzue Eulalia abaituaren argazkiak? 19. mende bukaerako eta 20. mende hasierako argazkiak dira. Gehienak txuri beltzekoak dira, eta euskal lurraldeko jendea agertzen da, maiz emakumeak. Argazki politak, adierazkortasun handikoak dira. Horien artean badira batzuk zeinetan emakumeak kartetan jostetan agertzen diren. Lasai agertzen dira, denbora pasa, jokoan. Batzuetan gizonak ere ari dira eurekin. Bizitzak markatutako aurpegi horiei ia irribarre bat marrazten zaie. Irudi arrunta izango zen, ezbaitzen zaila izango emakumeak naiz gizonak karta jokoan ikustea. Datu guztien arabera, Euskal Herriko kartajoko batzuk bereziki dibertigarriak izango ziren, eta bada bat munduan zehar nabarmen zabaldu zena, mus jokoa. Kartetan jokatzeko, kartak behar dituzu noski, eta horretan ere Euskal Herrian badugu zerresan apur bat. Goazen 1889ko abuztura. Gasteizen, gizon batek Gorbeia izeneko egunkari hartu du, eta han arreta deitu dion albiste bat irakurtzen hasi da. Eraklio Fournier, hiriburu honetako industrialari ezagunak, brontzezko domina bat lortu du Parisko erakusketa unibertsalean bere karta bildumagatik. Eraklio, haze arrakasta, Parisen sari bat irabazi, esan dio emazteari. Noski, egunkari irakurleak bazekien nortzen Eraklio Fournier. Garai hartan Gasteizen gizon ospetsua baitzen. Eraklio Fournier Burgostarra zen, baina Gasteizera etorri zen bizitzera. Negozio gizona izan nahi zuen. Plaza Berrian hasi zen, idazmaietarako materiala saltzen zuen denda batean, eta litografia tailer bat ere jarri zuen. Litografia inprimatzeko prozedura bat da, eta baita kartak egiteko sistema ere. Horrela egiten zituen Eraklioren familiak jada Burgosen. Diotenez, Eraklioren emaztea Gasteizko kaleetan ikusi ohi zuten, karta sortak saltzen. Familia anbiziotsuar arrakasta lortu zuen. Iritsi eta urte gutxira lantegi handi bat inauguratu zuen. Itxura modernoko lantegia, hiri handietan jartzen ari ziren fabrikak bezalakoa. Ez hori bakarrik, Gasteizko lehen lurrun makinak ere sartu zituen. Baina noski, domina irabazteko karta sortaaren meritua etzen lantegiaren modernitatea izan. Beste zerbait bazuen, diseinua zeukan ona. Emilio Subrierrek, Ignacio Díaz Olanok eta geroago Augusto Riusek margotu zituzten karta berriak. Diseinu industrialaren ikuspuntutik oso ideia arrakastatsua izan zen. Beraiek pentsaturiko karta haiek gaur egun oraindik ere gehien erabiltzen diren kartak baitira. 1877an atera zen lehen karta sorta, eta mende bat baina gehiago iraun dute diseinuek. Azkar, irudikatu burura etorri zaizun lehen karta. Zein duzu buruan? Lauko kopa? Errege ezpata? Bateko urrea? Burura datozkizun irudi horiek guztiak une hartan pentsatu ziren. Nork esango zion, dominoaren piezak imitatuz lehen karta sorta atera zuen txinatarrari, denboraren poderioz, ura ere mendebaldeko aisialdiaren kontsumo produktu tipiko bihurtuko zela. Fournier abizena industria sendi bihurtu zen. Industrializazio prozesuan dirudunak ez direla soilik beti gogora datozkigun gaiekin lotutakoak, ez? Aisialdirako produktuen ekoizpena ere garrantzitsua izan zen kapitalismoaren errotzean. Gaur egun ere, aisialdiaren industria da, seguru asko, sektore ekonomiko garrantzitsuenetako bat. Ai, baina hori baino ez balitz, ez da hori bakarrik. Dena ez da dirua noski. Kartak ere bazkal ondorengo solasaldiaren aitzakia dira, harremanak sendotzeko proposamenak, trampak egiteko manerak. Kartek ere etorkizuna iragartzen digute. Eta orduan,
abaituaren argazkietan agertzen diren emakumeak tranpatiak izango altziren. Etorkizunari buruz zerbait jakingo ote zuten. Agian emakume irribarretsu hura eta eskuartean daramatzaten kartetan zer jartzen du. Vitoria, izkilarriz? Gure etxean behintzat horrelakoak dira kartak. Eta zuenean? Entzun duzun hau Euskal Herriko Historia 100 objektutan podcastaren atal bat izan da. Euskal Wikilarien kultura elkartearen proiektua berriarekin elkarlanean ekoitzia. Beste karta bilduma askorekin batera, Fournierren lehen karta sorta ere Gasteizko Fournier Karta Museoan ikus dezakezu. Atal honen gidoia Zira Cresporena da eta Intza Alkainen ahotsean entzun duzu. Sintonia eta soinuteria Nagore Etxabe Antuxunak egin du. Informazio gehiago 100objektu.eus webgunean.